Artez. Eta danok jakitea dut zer ikasten, zer idatzea da. Zurezko atrilaren gainetik, zure batutak arrastu du denboraren ertza. Eta gure bandaren arnasa bilakatu da, itxasoaren gainazanean dantza dabilen olatuen bezala. Zure begiradak piztu du konfiantza eta genuz hori bakoitzean, uorte bilakatuta isiltasuna. Gu izan gara, gure uinaren itabaz forma hartu duten notak bizitik. Gaur, agorraren doinua jotzen du. Ostaldeko arratsalde batean, itxasoak azken olatua daztantzen duen modura, baina ez dugu biztxiko partitura. Zure irakaspenak eratuko diotako mare etorrera joanaren atzera, beti itzultzen direnak. Eskerrik asko zure autorik zintzoenak eskaintzea eta gure soinuen artean zure marka betiko utzinezunak. Guatza ikastatzen. Zure musika gure geratzen. Olatuen itxa bezala, beti berriro eskatzeko gazta. Sorpresa, iten sorpresa. Alkatea eta baita hori. Atzalde hori txupidoi, nola talez, zumarrakularia gisa azkeneko apur hori emateko desentzeko gehi bat zaudenak parte hartu izan dezen guztia sinitzeagatik. Eta gehi bat bai Mikeleko dokumentatu izan dut bezala Zumarrako batak ibilbide dauka eta ibilbide horretan zure ekarpena baina inflexio puntu hori markatuta izan da. Emakumeak bat zuten zuen espazioa dugatzeko garaia eta Zumarrako bandan ditua bakatu dezko. Eta horretan Zumarrako errekan guztetatik mila esker Zumarrako herriaren izenean eta ibilbide oparo bat eskutzen dizut, komentatzen dizut. Eta dago partetik Antioko Baskilizan den argazki txukuta politu bat, zuretzako Zumarrak ere bihurtzen izan. Mila esker. Eman berriro, bihotz, marra beti retirak portaren bidean. Hasierako mangoetiko segundo jasona berriro esaterako. Eta aipatu da, emakumeak gutxiengoak garela, zuzendaritza, orkestra zuzendaritza, rolera eta beste. Pero las que estamos pisando fuerte y venimos para cambiar las tornas. Orduan aurrera jarraituko dugu jotake eta kontzertu hori amaiera bateko ere zagarra pekin amaitu dugu azkenean abestetik esango letzeko delako guretzat bi emaino goiagotan jo dugu eta gainera irakurreko nuen
gitararekin egotzen, norbaitek bertako zagarro baten izendatu izela konposatuko. Orduan, doble barbinekin, hori begotenekin, hori esango dugu, eitzat, orain arteko big bideoni, zagarra jo, eta gero, hori ikaskonen espropinatzik bat, txarra da, hilabeka